Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara. Uztailak 18 dugu gaurkoan asteartea, egun ezagun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Arratsaldeon zuri ere, Ainoa, zer modu hasi duzu gaurko eguna? Ondo. Ea nola jarraitzen duen, baina momentuz ondo. Oso, gaur ere beroa, ezta? Bai, handia, baina jasan daiteke. Bai, hemen bai. Hor kalean lanean aritzen direnek uste dut pasatzen dutela pixko bat okerrago, beraz ez gara asko kexatuko. Gaurkoan lehenik eta ben kolaboratzaile bat etorriko zaigu, ezta? Bai, Joanes Lameriñas, psikologiako ikaslea dena eta sexu hezkuntza monitorea, eta transexualitateari buruz arituko da. Oso ongi. Eta bestalde batetik gaurkoan beste gai oso ezberdin bat izanen dugu, Sustrai erakuntzatik Martin Zelaia kidea izanen dugu, gaurkoan Castejongo zentral termikoaren inguruan hitz egitera etorriko da. Az gaitezen gaurko efemerideekin. Gaur bezalako egun batean, 1888an, Mary eta Pierre Curie elementu kimiko berri bat deskubritu zuten, polonioa. Izena Marie Curieren jatorria dela eta jarri zitzaion, Polonia herrialdea. 1928an, Amelia Earhart estatu batuarrak Ozeano Atlantikoaren gainetik hegan egin zuen, hori egiten zuen lehendabiziko emakumea izatera pasatuz. 1986 urtean, Ozeano Atlantikoan, Albin izeneko itsaspekoak Titanic itsasontzi hondoratua esploratu zuen. Orain ezagutu dezagun gaurko lerroburu nagusiak Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainoa, arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko egunak utzizkigun titularrak. Honako albiste hauek utzizkigu gaurko egunak hasteko, 2016ko Sanferminetan emakume bat taldean bortxatzeagatik espetxean dauden 5 gizonak ez dira kartzelatik aterako. Epaiketa iritsi bitartean behin-behineko askatasuna nahi zuten 5 gizonek, baina Nafarroako lurralde auzitegiak ez du halakorik onartu. Bertzalde, Nafarroako gobernuak 6,6 milioi euroko gastua baimendu du Navarra Arena pabiloia martxan jartzeko. Eta Euskal Herrian izan diren azken lan istripuak salatu dituzte eta prebentzioan inbertsio gehiago eskatu dute sindikatuek egindako elkarretaratzean. Osasunbideko larrialdi zerbitzuek bertzalde 457 artatze egin dituzte aurtengo Sanferminetan. Iazko datuekin alderatuz, entzierroan zauritutako pertsona kopurua 126 jaitsi da eta jaiei dagozkien ezbehar kopurua 107 handitu da. Eta Sanferminen inguruan solasten jarraituko dugu, aurten 5,38 hazi da hiri garraioko bidaien kopurua hemen Iruñerrian. Eta Iruñako historia eta ziudadelako sekretuak ezagutzeko gotorlekuetara bisita gidatuak antolatu ditu Iruñako udalak, uztailaren 24tik irailaren 30 eta albisteekin bukatzeko udalaren txankleta 17 gazteen aisialdi programan izena emateko epea zabaldu da. Eskerrik asko Aitziber Iturria, egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario Navarra egunkaria. Lerroburu nagusiak gaurkoan hauxe dio, 27 kamioi gidari salatu dituzte 2016tik alkoholaren menpe ala drogatuta gidatzeagatik. Horren inguruko datu gehiago ematen dituzte azpi titularrean. Bestalde gaurkoan kirol kontuak protagonista argazki nagusian, Berenguer Torinora doa, Osasunak Turineko klubari 5,5 milioigatik saldu du. Eta bestalde, Arirane jokalaria erosi dute 1,5 milioiengatik eta Osasuna aldera etorriko da. Beste 3 albiste nabarmenduko ditugu Diario Navarra egunkariari dagokionez, polo berriaren ekoizpena hasi da Volkswagenen, bestalde Bilabesek Sanferminetan bidai errekorra izan dute aurten 2017 urte honetan, eta bukatzeko. Etulainen uztailaren 13an istripua izan zuen 20 urteko gaztea hil egin da. Aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin.
Lerroburu nagusia hauxe dio gaurkoan, epaile baten iritziaren aurka La Manada aske uztea ukatu egin dute. Auzitegiko 3 magistratuetako batek neurri alternatiboak proposatu ditu kartzelaren aurrean. 6.000 euroko fiantza eta pasaportea kentzea da planteatutako neurria. Bestalde, gaurko argazkiko protagonista nagusiak Volkswageneko kotxea eta langileak ditugu. Lehen Polo A07 Muntaikatetik atera da Volkswagen Nafarroatik, azaroan 1.400 auto ekoitziko dira egunean Volkswagenen. Beste bi albiste gehiago nabarmenduko ditugu azaletik, batetik Nafarroako Unibertsitate Publikoko 22 karreretako 17 plazak betetak dituzte dagoeneko, eta bukatzeko Mosoen ardura subiranista batek hartuko du hemendik aurrera. Bestelako kontua Gara egunkarian, Lerroburu nagusia hauxe dio, Cabacas kasuan epaiketarik egonen ez zelaren aurreikuspena hausteak auzia astindu du. Ertzaintzaren oinarrizko interesak apurtu ditu 3 agenteen leporatzeak. Bestalde, gaurko argazki nagusian nekazari emakumeak protagonista ditugu. Nekazari emakumeak Derioko eztabaidagunearen erdigunean, honelaxe dio argazki nagusiaren Lerroburuak, Derion 8. nazioarteko nekazaritza konferentzia ospatzen ari baita. Eta bukatzeko beste bi albiste gehiago, Brexitaren negoziaketa fase klabean sartu eginda, eta bukatzeko kirol kontuak etxeko lasterketan erretiratuko da Zubeldia. Joan gaitezen Berri egunkariko azalarekin, Lerroburu nagusian, zergetan iaz baino 9,9 gehiago bildu dute diputazioek orain arte. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako ogasunek 5.548 milioi euro jaso dituzte urte hasieratik. Iaz baino 9,9 gehiago da eta urten jasotzea espero dutenaren 140%. Bestalde, gaurko argazkiko protagonistak negoziatzeko oinarriak jartzen, horixe dio Lerroburu nagusiak, Europako Batasuneko argazki bat dugu hortxe, Erresuma Batuak eta Europako Batasunak Brexitaren beste bilera sorta bati ekin diote auziaren muinera jotzen hasteko. Eta bukatzeko, oposizioari galdeketako datuak puztea egotzi dio Venezuelako gobernuak. Amaitzeko joan gaitezen Euskal Herri Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste nabarmenduko ditugu gaurko agerkaritik, batetik iazko Sanferminetan emakume bat bortxatzeagatik preso dauden 5 gizonak ez dira espetxetik irtengo. Bestalde, 3 emakumek eraso matxistak salatu dituzte, eta bukatzeko lan istripuak salatu dituzte eta prebentzioan inbertsio gehiago eskatu dute. Gaurko eta aste honetako agenda ezagutzeko unea iritsi da. Gaur, uztailak 18, Baluarteko terrazan 3 pelikula ikusteko aukera izanen da. Sarrerak pelikula batentzat 6 euro, 3rentzat 15. Abuztuak 31 arte, udako zinema ziklo batez disfrutatzeko aukera izanen da ere. Golem Yamaguchi zinemetan, sarrera 5 euro. Abuztuaren 8 arte, astelehenetik ostiralera, Sanferminen inguruko argazki erakusketa izanen da Kondestable jauregian. Abuztuaren 18 arte, astelehenetik ostiralera, 9 arte, bestetan emakumeen papera aztertzen duen erakusketa egonen da. Gaur, arratsaldeko 5:00-tatik aurrera. Abuztuaren 30 arte, Egugiko Arma lantegi zaharra ezagutzeko bisita gidatuak eskaintzen dira. Ordutegia, asteazken guztiak 11:00 eta igande guztietan 10:30. Aldez aurretik erreserbatu behar da eta doako sarrera dauka. Orain Larraitz Iruñerriko udaletxeetako berriekin jarraituko du. Uztailak 18 dugu gaurkoan astearte, ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian.
Iruñarekin hasteko udalaren txankletak 17 gazteen aisialdirako programan izena emateko epea zabaldu da 35 urte artekoendako eta ez erroldatuendako. Badira leku libreak ihes jokoan, piraguismoan, eskaladan, urpeko egeriketan eta ohe elastikoetan salto egiteko. Kontu gehiago Iruña aldean, Iruñaren historia eta ziudadelako sekretuak ezagutzeko gotorlekuetara bisita gidatuak antolatuko ditu Iruñeko udalak uztailaren 24tik irailaren 3ra. Egunero egonen dira bisitak, goizeko 10:30 eta arratsaldeko 6:30 eta asteburuetan antzerki erako bisitak ere izanen dira. Jose Vicente Caballer izan da nazioarteko Sanferminetako su artifizialetako irabazlea uztailaren 8an bota ziren su artifizial hauek. Eta bestalde Iruñeko udalak 7 asteetan trafikoan egindako aldaketa konponduko ditu mugikortasun jasangarriari emanen zaio lehentasuna berritze lan hauetan. Iruñeko udaltzaingoak 457 salaketa jaso ditu aurtengo Sanferminetan, salaketen datuen arabera hala ere 15% jaitsi da aurreko urtearekin alderatuz. Eta Sanfermin kontuekin aurrera eginez, Sanferminen irudia berriz ere Santo Domingo kalean jarri dute jaiak pasa eta gero. Eta bestalde nazioarteko nekazaritza konferentziako kideei harrera egin diete Iruñeko udalean izan ere egun hauetan derion ospatzen ari da Patricia Perales zinegotziarekin izan ziren. Asteartero bezala joan gaitezen lehenik eta behin Berrebeiti aldera. Hiri kanpalekuei dagokionez 210 haur arituko dira udako jardueretan, kanpalekoak ekainaren 22tik abuztuaren 31 bitartean eginen dira txanda desberdinetan. Eta bestalde diru laguntzak ere kaleratu dituzte Berrebeiti aldean, euskara ikasteko laguntzetarako deialdia zabalik egonen da uztailaren 1etik ekainaren 30ra bitartean euskara ikasten aritu diren Berrebeitiko zendeako auzokidek bekak eskuratzeko eskaera aurkeztu dezakete udal erregistroan. Aurrera egin dezagun Berriozarrekin, euskara teknikarien kontratazio zerrenda burutzeko izen emateko datak uztailaren 17tik 20ra izango dira. Bestalde udako jendaurreko harrera ordutegiari dagokionez, ekainaren 19tik irailaren 10ra Berriozarko udaleko auzo bulegoa, goizeko 8:30 ordu 1:30 egonen da zabalik. Eta bestalde Berriozarko udalbatzak abuztuaren 30tik irailaren 3ra ospatuko diren jaietako egitaraua onartu zuen, ekainaren 28an egindako osoko bilkuran. Eta helduen formazio ikastaroari dagokionez 2017-18 ikasturteari dagokionez, gaztelania ikasteko aukera izanen dute etorkinek eta izen emateko epea ekainaren 15tik abuztuaren 25ra izanen da. Eta bukatzeko joan gaitezen Burlata aldera, uztailaren 17tik abuztuaren 2 arte bozkatu dezakezue 5 proposamen hauen artean nork jaurtiko duen aurtengo txupinazoa. Proposamen hauek burlatarrek bai pertsonalki bai kolektibo moduan egin dute. Bestalde komunikazio eta elkartasuna sustatuz herritarren arteko topaleku espazioak errazteko helburuarekin izaera ludikoa eta irabazi asmorik ez duten ospakizun gastronomikoak egitea erraztuko da uda honetan 2017ko ekainaren 23tik irailaren 30ra. Udalerrietako albistak alde batera utzita joan gaitezen oraingoan eguraldiarekin. Gaurkoan uztailak 18 zerua hodeitsua hasi da orokorrean Nafarroa osoan, zaparrada trumoitsuekin han-hemenka. Arratsalde gau partean euri txikia egiten jarraituko du eta iparraldeko haize ahul-bizia ibiliko da. Temperaturari dagokionez, maximoak nabarmen jaitsiko dira. Iruñe aldean giro hodeitsua. Euri txikia egingo du bai arratsaldean baita gauean ere, zenbait zaparrada trumoitsuekin noizean behin. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da iparralderantz joko duena eta 35 eta 19 gradu arteko balioa emango da.
Baztanen euri txikia egingo du eta baliteke zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak izatea egunaren amaieran. Iparraldeko haize ahul-bizia ibiliko da eta 31 graduko maximak eta 18 graduko minimak emango dira. Bihar Iruñe aldean hodei gutxi goizean. Dena den arratsaldean bero hodeiak ugarituz joango dira eta baliteke zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak botatzea. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da bolada gogorrekin eta temperatura maksimoak zertzobait igoko dira. Baztanen hodei gutxirekin hasiko da eguna, baina aurrera egin ahala bero hodeiak garatuko dira, zaparrada txiki ertainak eta trumoitsuak botatzeko posibilitateekin. Hego-ekialdeko haize bizia ibiliko da bolada gogorrekin eta temperaturak berdintsu mantenduko dira. Magazinaren lehen zati alde batera utzita, orain elkarrizketekin aurrera eginen dugu. Lehenik eta behin kolaboratzaile bat, ez da, Ainoa, lehenago aipatu dugun moduan. Joanes Lameriñas, bai. Transexualitateari buruz arituko da, eta badakigunez, bera psikologiako ikaslea da eta sexu hezkuntzaren monitorea. Oso ongi. Eta bestalde batetik, gaurkoan sustrai erakuntzatik Martin Zelaia kidea izanen dugu, Castejongo zentral termikoaren inguruan hitz egitera etorriko da.